Kaixo, arratsaldeon. Beñat Etxabarri dut izena, 55 urte ditut, eta Garesen, Nafarroan bizi naiz. Bueno, izetez Bizkaitarra naz, Zornotzakoa, bai, baina hemen ja 20 urte dara bat, así que hemen nabil. Hauek dira nire perfilak. Hauek nire eskuak. Vale, bueno, kontatuko dizuet apur bat zein da nire esperientzia, vale? Bueno, egia da, egiten dudala, ikasten dudala interpretazioa kamararen aurrean hemen Iruñan, bai? Egin ditut laburmetraiak, zinemako pelikulak, egin dut publizitatea bai, bueno, gauza bereziak egin ditut, eta bueno, gauza nahiko egin ditut. Bueno, baeko kurrikulum bat, bialdu aldut zuek ikusteko. Bueno, nire esperientzia insomnioarekin benetakoa da. Hau da, gakoa hau da, benetakoa dara, bai? Nik gaztetatik, ia 14 urtek nituenetik, lo egiteko eta arazo asko nituen, ez nuen lo askorik egiten, oso urduria nintzen, bai? Ez dozti esan nahi modan dagoen TDAH edo eukindotenik. Kirol asko egiten nuen, futbolean jolastu, oso trebean nintzen eta hori. Baina egia da, beti lo egiteko nahiko arazo izan ditudala. Siestak eta hori ez nituen botatzen inoiz. Eta, bueno, nagusia egiten joan nintzenean, egia da, gero eta nagusiagoa, gero arazo gehiago izan ditut insomnioarekin. Hau da, loak hartzen nintzen gidatzen nioanean, eta hori ja arazo bat izan zen, gainera komertziala naz. Eta kotxarekin noanean ezin nuen lorik egin, gauean altxatu egiten nintzen askotan, eta igual hasten nintzen kozinatzen, edo gaueko ordenagailuarekin lanak egiten. Eta, bueno, egia da, lo egiteko noizbait medikamenturen bat hartu behar izan dudala, eta hartzen dudala noizbenka, ze arazoak izaten ditu lo egiteko. Eta arrepa kontzentrazioari, eta danari apurtxo eta afektatu egiten dio, ez? Eta, bueno, holan izen da urtetan, orain 45 urte dekot, eta hobetu dut alde hori, kirol asko egiten dut bai, eta gauza asko, baina egia da, urduritasun hori egin doztela, ezin lo izatea ondo egin, bizitza kasi guztian, hori da nire historia insomnioarekin. Eta, bueno, eta askotan gauean altxatu, hurrengo egunean nekatuta, ostiralerako ja oso nekatuta igual gauzak apuntatzeko eta hori aiztu egiten nintzen, eta bueno, gero umeak eukin nituen, bikiak, eta gainera lo gitxiago egiten nuen, biberoia bombardotxeten bateri, gero gazteari, así que nahiko txartu pasatu dut insomnioarekin, ia da medikamentuak hartu ditu dela lo egin alizateko. Baina, bueno, igual aiztuten nintzen kartera leku baten, eta nintzen gogoratzen, gelditu behar izan nintzen kotxarekin lo egiteko. Bueno, danetari gertatu zait, insomnioarekin. Orduan, bueno, hau da nire esperientzia. Gehiago jakin nahi baduzue, eta honetarako edozein gauzarako, hemen presnago zuetxako, bai? Besarka da handi bat.